Bueno, lanerako prest gaude, eta aurreneko errezeta ingo duguna da, arkumeankak txitxirioekin. Gaur egongo kirolari bat entzan nik uste dute errezeta hau ikusita hola izango zen, pixka bat pentsazin, Baina garai batean, bueno, eta hemen izan ditugu, eskolarik eta perurenak eta esaten zigun, Iñaki behontzan hemen, eta garai batean, bera zala, kafe kopa ipuro, horietakoa, jaten zutela lepo txuleta eta ez da izer, eta harri jasotzen, hasi baino lehena, eta ero, kopa eta beti hartzen zutela. Gaur egun, bueno, nik uste dut hori ikasi dugu hortan baita, ez? Kirol guztitan zaindu beharra dago, eta, bueno, zuk ere zainduko zaitu. Eskubaloian zer, badukazu dietistarik erolan... Dietista beha ez dakau, baina bai zaitu bertu guk errendimendurako gehien bat, ez? Bai, ze azkenen, bueno, eskubaloia oso kirol fisikoa da, ez? Horre kontaktu asko da, esprinak alde batetik besteak korrika, eta horra da eskubaloia, ez? Ba, kompletu oso, danetik handakazu, korrika inberdezu, indarra berdezu... Saltuak, bueno, zuze postutan jokatzen? Ni lateralian. Laterala, horrek iskinetik joten zaetenak? Aldamenetik. Eta barruak asaltu inbar duzuenak? Hoi da. Zeman metroko saltok? Zeman metroko hor barrueño sartzen zaite? Aldan gehien, bai, hor... Baina, telebistan kontu da, ikuste dituzu eta honen laterala txikiak ematen dute. Zenien ez txikia, ni estandarra naiz. Horren pentsa, urko etzazu barreken. Ez da, eskubi, ekipokoak ez naute errespetatzen batez. Bale, bai, txikia naiz. Bera txikia, baina, bueno, lantaldi, ekipoan egongo da, hundila bak badu. Ba, hundila badu, bai. Ze gaur egun eskubaloian jokatzeko, ze pisu eta ze neurri holan behar dira, gutxi gora behar. Hoxe, postuan arabera ez, baina txikiena gure taldean baldaro gitikan gora egongoa, eta... Txikienak. Talduen ala gaita ma biru hortik. Eta pisua... Pisua... Antzeko, lareta markilo. Egun gorara, bai. Imaginatu, olako kangailo bat olan esku, hola luze egin jazu gana, hor atezaina egon behar da, eta gaina hartu hankak ireki holan. Taska, horre mateko. Olako pelotakin, bueno, horre jartzen dute, kukillera, nola da hemen... Bai, jartu dute, olako babese bat. Babesteko, bai. Bai, eta baloia horrek belozia hartzen du, ez? Esagat, honek, gaina, erratxina, ze botatzei oso horre? Bai, erratxina, okitzeko beto dultzeko, nahiko handia da, ikustezun bezala. Baina, bai, supentza bau, korrika junta guta ezkeo. Bai, hankakin indarra ematen da, baina hauek eskuakin indarra handia ematen dute. Bueno, lanian hasiko gara, xabat, horren egin behar duguna, hemen txitxirioak, dagoeneko egosita dauzkat, bestela holan potokoak erosi aldituzu, Eta hemen dauzkat, arkume hankatxuk. Eta, bueno, platerra hau, eukeneli eskenita da, Eukenek esan zidan, txerri hankakin eroitzen nion zerbait, bueno, txerrianak ez, arkumeanak egin diziot, baina, bueno, espero zure gustuko izatea errezeta hau. Ingo duguna aurrena da, egozingo ditugu. Eta egozi ur desentekin, zegero ur hori, salda hori, atarako duen salda hori, erabiliko dugu, bustitzeko gure txitxiri hauek, txorixua urdaia sartuko dugu, plater potente izango. Hau inda gero, hobeto ondartza da siesta botatzea, eskubaloian jolastea joga baino. Zartu izo, labana daukezu, pixkat ireki holan, atzeraino, eta hor lurrate izaten dute, Eta ingo duguna da, boixe, salda hemen, arkumea, hankal, lehen garbitu inditugula ondo, sartu ditugu hor, gero, ura horratzen dugu oso, garbitu guretan, pixkat, gero, eta tipula bat hemen utziko izu, eta hori zuritu eta sartu lapikoan. Eta utziko dugu gutxi gora era, 15-20 minutuan lapiko azkarrean noski, eta, bueno, igotzen danetik txorrota goraintza, 15-20 minutuan egosita egoten dira arkumian hankak. Txerrianak baldin badia, beharko du lukete ordu erdi 40 minutu. Baina arkumianak, hau ja, ona, busketa onditan. Honi, ura botako diot, baratxuri atal, 3 atal, eta ura desente botaz, zegero ura hau erabilingo dugu. Salda hau, arkumean saboreakin, erabilingo dugu. Eta animatu, gauza hauek probatzera, batzuk egon, zate eskuak burura botatzen, baina gure txian, olako gauzak, amorratu egon garagu. Eskubaloian esan dugu, ze taldetan jolazten duzu? Zarautzen? Bai, Zarauzko amena bartaldian. Afizioa dago Zarautzen eskubaloira. Asko egia esan, gaur egun arrarua da ikustia ez, futbola estan kirol batea olako afizioa eta Zarautzen bada gau, altxor hori. Bai, ez, horre polikiro jokatzen duzunean da, zenba lagun juten dira gutxi gora zuen partiduak eta ikustea? Ba, 1000 ez dira iritsiko, baina hortxe izango gara. Kiroldegian sartzean aina. Bai, bueno, eta hor,
Neskak, noiz izan zen, goi mailan ibili zirenean? Bai, duela bir denboraldi bai. Bueno, olako herri txiki batetan, holan, maila hortan ibiltzen den jentia, ez? Bai. Zerbait bada hor. Hoi da, polita da, ez? Ume asko apuntatzea eta horrek esan nahi du, etorkizuna beti ziurtatuta da, hola, ez? Orduan, eta gaztieratzen, bueno, gaztia, zuk zenbat urte ditu? 20 urte? Nik 20 urte, bai. Taldeko gaztenak zenbat ditu? 19, gaztienak 19. Orduan, bueno, zu orduan gaztetakoa zen oraindik, ez? Hoi da. Eta zarrena zenbat urte ditu? Eta zarrenak 32, zango ditu. Eskubaluiak zenbat urte dauzkolan? Zenbateko bizitza daukor? Zenbat niko maila desentian zenbat urtekin ibili altzara? Bai, hortzen, nik uste 30-etik gora ez dira pertsona asko ibiltzen. Atezainak igual bai gehixo iraute buela. Bai. Adibidez gurutza gina galdek. Bai, gurutza behin dikor dago. Bai. Etorre Santxorienea baita. Hoi da, hua adibide bezala bai, asko, baina, bueno, bestela 30 urte inguruan nik uste hortxe daula ja, amaiera. Bueno, nik ez daite inoiz aukera izan duzuen, da bestela gerturatu, partidu bat ikustera, hor bultzakadak eta kontaktua bada, sortokia bilatzia, eta, bueno, segun ze postutan jokatzen duzun, nola da, hor pivotea dara aurrean erdian jokatzen da. Tartian hiltzen. Ostra, pivotea izateko. Burrukan, bai. Ze pivotean lana hori da, horre tokia bilatzia, eta... Beste leku hain da, behantzare, bai, aldun bezala. Hoxe, burrukan. Eta bizaten da, taldeko handina? Bai, normalen handiena, astunen abintzato, bai. Gehien kostatzen dana mugitzia, ez? Hoi da. Txorixo hau, moztu, gero, hemendik moztu, erdi bakoitza, erditik berriro, eta ero tako txotan, moztuko du. Eta hori, gero irugiarrakin batera, lagungarri moduan, jungo, abazkenean egu izango da, ez da izue, barraskioak egiten ditugu nean moduan, saltza goxua hua, ia bestia baino. Azkenean honek izango du, txoixua, urdaia, gero espeletako piperra, barraskiak ere izango ditu, eta noski, arkumen hankak, orduan, plater potentia behintzat. Noiz hasi ziren, jolasten. Eta hauek, oin, erditik, eta erdi bakoitza, erditik berriro. Vale, bikain. Hori, laukitxotan egola. Oso ondo. Atzamarra moztu gabe, zure ogibide ez dugu esango, baina... Bai, atzamarra moztu ezkego, jaideteta. Harri jasatzeko, bueno, agin zerbait moldatuko zinen, baina... Bai, baina eskubaloian gutxi. Noiz hasi zinen eskubaloian, goratzen zara? Bai, eskubaloian hasi nintzen, hori, eskola kirolak amaitzean ian. Esango diala 12 urte inguru. Aha. Infantiletan. Hemen zarautzen bertan, da... Eta beti zarautzen egon zera? Bai, ni beti zarautzen ibili naiz. Eta horrekin aukera izan duzu kanpora juteko, partidu jolastea, o ze mailetan zaudete egin bertan zarautzen? Bai, gu hain bigarren mailan gaude. Estatu mailan, bigarrenean. Bai, eta bigarren mailan bidaiatuta noraino juten zarete, hemen estatu maila guztien ibiltzen zarete? Bai, Espainia osoan jokatze dugu, orduan. Andaluzia arte eta aurten Lanzaroteko talde bare bai dago. Ondo, lan bidaiatzeko aukera eta ondo, ez? Ondo, opor batzu, bai, tarteka. Bai, eta kanpora jutzen zarete inoiz, ero? Eta kanpora taldiakin ez, baina bai selekzion batian edo... Gaztetan da egon zara, selekzioetan da? Bai, bueno, aurreko urtean da egon nintzen. Bai? Hori junior mailan izateana, 21 urte arte izatean hortan. Bai? Eta ondo hor bai jun izan naiz Frantzira, Portugale eta Dinamarkare bai. Aha. Eta bueno, pixkat da hori. Europa ezagutzeko aukera hori ez da. Hori da, nik uste kirolak hori baduka politia, ez? Bidaiatzeko aukera izaten bauzu. Bueno, esan behar izun herri kirolak ez, baina gaur egun, hemen izan ditu herri kiroletan hiltzea, eta egia da, hemendik kanpo gustatzen zaiela baita gure kirola eta jendia ikustea, eta izan ditugun, kirole, hemen izan ditugun aizkolarik, herri jasotzaileek eta denak bidaien bat ero beste indutela, ero estatu batuetara, ero Europatik, eta pixkat ja exhibizio planian, ez? Baina aukera izan dute, eta kirolak hori politia, azkenean bidaiatzeko aukera, ekipoakin, da ez, giro politian. Bai, oso polita. Gaina hori, taldean ibiltze bazea, kuadria baten ibiltze bazela, azken fitian. Kirola itea, baina giro honian. Bidai politena, zein? Olan herrialde bat olan pixkat txunditu zaituena, ero? Bidai politena? Bai, igual, Danimarka izan zala ezberdinagoa ez, hemen ohituta gaudenea. Bai, urruti hori badao, eta oso polita izan zen, egia esan. Maia ona, ez? Han eskubaloian kristo maia daukate, ez? Bai, noski, area junta ja, selekzioan kontra zantana, orduan, edade gaztetakoa, baina alde bakoitzeko honenak, orduan. Han hortaz bizidi, ez? Han profesionalak gehienak, Bai, gu parte harteko denun txapelketa zen lau nazio hartekoa, orduan, lau selekzio ezberdin ginen, eta beste danetakoak hortatik bizizian.
Espainian ez dago hainbesteko, hainbeste diru ez da mugitzen zoritxarrez, baina bai. Zer ikusten zu biharko egunean profesional modun, eskubaloian? Hori ikusin berez, zaila do gaur egun hor gora iristia. Zer gehien bat hori, diru bat ere ez da lehen mugitzen bezain beste mugitzen da, orduan ikasketako kirola horret zer aukeratu behar desun, gaur egun ikuste. Den pixkat esaten dela, ez? Goi mailan aritzeko edozein kirolatan gaur egun asko ez, oso buru belarri sartu behar duzu. Bai, dan utzi behar dezu hori iteko. Orduan, aurre dakan arriskoak ez da? Beste gauza danak utzi ezko. Hombre, egia da, ja, 20 urtekin jartzen baizkizute kontratuan bat. Zerbait, exageratu ingo du, baina Bartzelona batek. Eskubaloi mailan, Bartzelona munduko ekipo honetako da, ez? Bartzelona batek egiten dizolako kontratu hon bat, bagian... Orduan Orduan merezi du hartu eta, arriskatu ingo naiz, ikasketak utzi ingo jut, ero beste ikasketatzuk distantzira inaldienak, baina orduan baina bestela... Zaila da, olako pausa ondia ematia, ez? Normalean pixkanak ajunbertzea eta hor tartuan nahiko da lesio bat gertatzea. Gaina hori da. Horre dena behar da. Doaiak behar dira, ondo biltzea, baina suerte pixkatero behar da, lesioekin da. Dana. Izan duzu lesio potenteen bat edo zerbait? Ez potentik ez. Ez gintzen bat beste beti tokatzea baino, hola hundirik ez. Normal, ez gintzen bat. Pasatzeana. Beste pasta bateko dira, honek gorra dira. Hauek jasotzen duten bultzaka erdirekin futbolari bat, horren gozan lurrian, arbitro, vuelta. Hauek gorra dira. Eta, gero, arre jasotzen hastiana, hori oingo gauza da, ero lehendik izan duzun gauza baita da, ero zer da hori? Ez, hori izango zen, eskubaloian hasi eta bigarren urtean nola gutxi gora bera. Eta hori, nire lehen guzuakin batea, beti biltzen ginen horraitai erronka jotzen da, sexatzen, ez? Aitai? Aitai da osabai, biok, lehen guzuk ez. Eta esate genuen, hori, behin jungo ginala izeta, non entrenatzen genuen, oan hasi ginen bintzat, eta area jun bizikletan da harri batzuk jasoko genitula. Azkenean gubi semia bakarrekan ibili ginean. Eta aitea eta zer, leheno beraiek ere ibilitakoak ziren harri jasotzen? Osaba ibilitako baten. Hoi da. Eta orduan, haien kontura hasi ginean, jungo ginean probatzea, eta orduan dik aurrea, igandero joten hasi ginean. Eta hoxe, afizio hori hartu, gustatu. Baina, kurio berezia, ez? Eta bata besteakin, hastian behin junda, ez? Eta gero, baina, bakarrik entrenatzea juten zineten, ero baita exhibiziotan da ibilitakoa, ero... Guaz eginean entrenatzen. Gaiek txapelketak eta exhibizioak izaten zituen. Eta orduan bai tarteka eramate ziguela, erakustea ez. Gaztiak ere ibiltzea larri jasotzen. Hori, ni bai neon pixkat bideratu eskubaloira eta lehen guzua ibiltzezan. Hende oso ondo ibiltzea, Mikel. Eta bai, exhibizion bat beste egiten hasi ginean, da hortxe, pixkanaka da. Eta maitza honen bat ero baukazu, hor kintopekotan ero, ez? Iaz ero noitzen da, bigarren... Bai, uda hontan, bigarren gelditu nintzen kintopekotan da. Eta baina herri nero salautzen izan nintzen? Hoi da, herrian bertan. Kabitu ezin, oso polita hori, bai. Ze, berez, zu, azkenean goimaiako kirolean ohitua zaude, hor pixka plazagizona izan behar da, baina berdina dira polikiroldegien eskubaloian jolasten zauden giroa ero plaza batean danak zuri begira daudena hor, zera, berdina da, kompetizio berdina da, o aldia da? Ez du diga ez. Azkenean zu eskubaloian jokatzen naizela, jende pilo bat bete. Kantxa bertan bi talde gaude, epaileak, jendean baloia jarretzen du gutxi gora. Kirola ikusten nahi da nola baita, eta bai harri jasotzen nahizean zu aize harriakin bakarrekan, eta plazan hor zu bakarrikotia eta animoak zuretzat izatea danak. Nola eramaten da hori? Urduritasunakin, normalen, bai. Nahi gogoraten naiz, oiolarro gartu ziteitela, harriak jasoten emakoitza. Baina polita, oso polita. Baina zarautzen izan da hor, hori izango zen, familia lagun guztiketan ikusten. Gaina aukera izan zen hori, zean ingenun, aire librian, plaza gainean, eta orduan sarrera eta ez derretzen behar da, jende dexente urreatu zen da, bai, oso polita izan zen. Horrek lagunduko zen gero azkenen mamaitzan hor, bigarren geratze horrek ez, jendien animoketa... Bai, garri dago. Azkenengo gazoaldia horrexa irik. Bai, bultzaka emateuen airik. Hori hola, kirolian oso garrantzitsua. Motivazioa dena da.
Eta zu momentu batean nekatuta bazaude eta izer, jende gutxi espado ingurukoa ero, igual utzi tezu, baina laun guzti buiak azure izena, venga, xabat, eta hor, jarri eta venga, altzatatzu dituzu indarrak beharreztien tokitek, eta venga, gora. Ez dakit izatean, behaien gaitik, o behaien aurrian ezin zelako arrenditu, ez? Behaien aurrian hor utzi ezkeo, jasoldi bat eman gabe. Haitxin behar. Hori begira, nik uste batzuk hasiten gala lagunen aurren gero ez haitzeko, gero bestela. Hori garrantzitsu ba. Guk egin genuen ematen apostu bat izan zen, tontakelo. Gure kuadrian nolakoak egin izan ditu. Betiko, ez da izu, lautrago hartzen da, berotu iten zara, eta muturra berotu, eta orduan zen, batek bizikletan, nola zen, urkiola ez da izema denbora ni gozuela, eta nik esan, ni 5 minutu gutxiago korrika. Ez da izer da, gero ezin atzera bota. Iren behar. Eta ni horatzen naiz, azkenengo kilometroa hildan ijoala, baina ala ere, badariakoak, baina gaina motuan grabatzen gara hortan, mobilik eta orduan etzeoen, baina ez da egitolako kamera bat lortu zuten, ura arekin grabatzen, bat komentarista izango esan modun, telebistakoan, da. Kristo katxondua, baina hoxe, esan nuen, espadu lortzen, haitxu beharko ditu gero. Hor bestian aurrean, hitzeiti erresa da, baina egin berra da. Gero egin behar da. Bueno, hemen hitzeiten hasten garagu eta jun egin zaigu pixkat. Ointxe justo, oingo da hemen txirrina, gorrilla hau izaten gaur egun, bakizu, seguridadeko balbula bat izaten dute, lapiko askarrak, eta pein hau igotakoan, hau ja ezin da ireki. Honek tope egiten dio hemen, eta bezin da ireki. Balakik jende bat dagoela, beldurra diola lapiko hauei, baina lehen haitzen zian, inoiz batzuk etxian lehertu eta egiten zila. Gaur egun ikustu dut hori ia zinezkoa dela. Eta egia esan, gaur egun presaka eta korrika bizikaren garai hauetan, holako lapiko batek asko erresten digu eta askartzen digu gehien bat etxian kozinatzea. Arkumeanka hauek normal egosita, agian ordutxoa beharko genduna, baina 15-20 minutuan badauzkagu. Oin, lurruna botatzen hasiko da, eta ordundik 15 minutu hartuko dizkiogu, eta badaudenean, atera ingo ditugu eta utzi barri ditugu pixkat epeltzen, eta hor bi aukera daude. Ezurrak eta txupatzea gustatzen zaiguno, utzi beri hortan. Bestela nahi badugu zerbait jolan delikatezen moduan erotxeko ero, lan pixkat hartu, epeltzen dienean ezurrak kendu ingo izkiogu, eta gero jarriko duguna da, bakarrik hemen haragia bakarrik, orduan agora sartzen dugunen, ez dugu beldurrak inibili behar, ezurren bat ero barrura sartuko eta du. Bien bitartean, honi denbora jarriko diot, 15 minutu, beti nik esate izuet, hobe, esan badizue, txorienekoak esan du 20 minutu. Bueno, 15 minutukin, espada behiratu. Honek 20 minutu beharko ditu, baina nik 15ekin nahiko txikia zien, nik uste dut 15 minutukin ehonda ina egongo dira. Eta bien bitartean hemen jarri dut, baratxuria eta kipula erregosten. Hauek ondo erregoziko ditu, suabe hemen, eta inda dagoenean txorixua, urdaia, bertara botako dugu, gero piperraut pixkat, tomatea pixkat, irina beko jaraka txoa botako jotolan saltza lodi bat ateatzeko, eta gero hemen ateatzen dugun ura ere botako jo. Eta gero izango da txitxirioekin da anan aztu, eta maira, ero harri gainean, harria mair moduan. Baitu ez da txarra, ez da idea txarra. Izeta, apunta. Hemen jarraitzen dugu, gaur zarautze txorienen ekarri dugu, eta, honei, egia esan irekin ditut, eta oraindik pixka beste 3-4 minutu falta zaizkie, bien bitartean, ingo duna hemen, bigarren errezetako osaiak hemen dauzkagu, eta egin behar duguna da, hau kirolari guztientzako oso interesgarria. Moxala haragia, moxala potrua, zaldi gaztia, burni asko, gero proteina oso kalidade honekuak, eta benetan interesgarriak koipe gutxi dauka, eta holan kirola egiten du, berdin zait, naizta kirolik ezein, aurdun dauden emakumiak, ero burniarekin arazoa dauzkatenak, moxala. Guk nik egin lortzeko niko, lehen burruka izan nuen, oin ermuan horre hasiera erategia dago, eta honetan espezializatua da, eta haragia eskatzea, eta ere egiten dudana da, izozgailuan sartu, eta behar dudanean, atera eta listo. Kipula ikusten duzuen moduen ja ondo erregozita daukagu, eta hain bertan botako dugu txoixoa eta urdaia. Eta utziko hemen koipe pixkat botatzen. Gero, nahi izan ezkero koipia kendu ingo du, guk kirolaria garenez. Eta urte asko, kirolari izaten nahi dugun izan.
Oin duela 3 astero, izeta erretiratu zain, ez? Baina rekorra marka utzita. Baukazu, hemendik urte batzutako lan zerbait helburua nahi baduzu, saiatu marka horrekin. Bai, horren beste iraun gaina kirolian, ez? Zenbat urtekin? 50 urte, eta induen marka egitea. Eta marka erra. Gaina zuekan izan zineten, ez? Geroan, ni telebistan pixkata honitzen ikusten, eta gero txandaka ero, saltza zen. Bai, da. Azkenean, juntatu ginean ingurutako harri jasotzaile guztiak, eta bea omenaldi bat ingen ez? Bea hainbeste urtetan ibilidan harriakin lanian, nahi guztien merezizula, ez? Eta orduan, danon artean hola txandaka ingen harri jasotze saio bat, eta oso polita izan zen. Eta zenbat egin zituen? Lehenengo zein nola izan zen? Bai, beak entzituen 1 kiloko kubikoakin bi eskukin jaso zuen 50 aldiz, eta gero kopa. Hori denbora batean zegoen? Gero zan, bai, 100 jaso aldi nahi zituen. 100, denbora etzan 100 inberzitu. Denbora, aber zenba denbora nite zituen. Bale, 50 lehenengo bi eskukin? Oida, kubiko bai, eta gero kopai esku bakarrakin beste 50. Eta 1 kiloko baita? 1 kiloko baita, bai. Guztira 10.000 kilo jasuta. Eta zema denbora? 18 minutu eta segundu bat. Apuntatu. Hortxe geratu hori, bai. Hortxe geratuko da, urte batzutan hor geratuko da, Zeur noski, bai. Eta egia esan ez da, aukera eukin zentuen, baina horre eukin zuen horre betealdi bat, momentu batean esku batekin hasi zanean, da jendia larri bilizan, baina buelta eman zion, Zupenta azkenean, 20 minutu, ia 20 minutu, harri jasoten. Gelditu gabe eta 1 kilo, aizak goratu bera, ez da broma. Eta ematen du, 1 kilo ez diela zer, txikilla dela, eta baina hori altzein badia. Zenbat aldiz jasotzen gaina, hor dago, gakua. Zakeri bat. Eta hori 50 urtekin, Eta berak esaten zuen pixkat, ez? Nahi zuela kirola utzi ondo zehola, ez? Ez zuela utzi nahi, ez da, gaizki bilita, eta ondo egonda. Hoi da, ez retiratzea kirolak beha, baizik eta beak retiratu, ez? Beak aldunian. Hori gauza polita da. Bai, oso polita. Azkenean azkenengo urteak ezin bukatuta ibili, baina, da nik uste, momentu ematen utzita. Bai, baina hori jakin egin behar da. Zaila, hoxe zaila. Azkenean, pentsa zu, ez? Goi-goian zaude, irabazten, eta esan, hemen utzi ingo dut. Bai, ba. Zein edaki hori esaten? Lusatu nahi hori. Lusatu nahi. Horra, eta 50 urterain hori bada lusatzia, Bai, dexen, Zorionez gorputzak iraun dio. Hor, zainduen berda asko. Eta beak oso ondo zainduan ez, iritsi da horreina. Hor sekretuik ez da, zaintzia. Gorputzak entrenatu, noski, eta bizitza osasuntxu eramatia, baina... Bai, gaitasuna eta zeberdezu, baina zaitu inberta. Hor zaitu ez da nik. Harri jasotzen teknika oso garantzitsua da. Bera, esate dute agian teknikoki, dauen harri jasotze teknikoena, teknika hobena beratzeukala. Bai, honena, nik uste guk sorte handia eduki duela hortan, ez? Bere eskolan hasi eta teknika da lantzeana, astezean aurrenengo egunetik azkenengo arte, teknika lantzen. Zegia da ikusten zenion, esku batekin da, horren errez ikusten zitzaion. Bai, errez. Bera bakarrik gorputzan indarrakin ematen zion abia igo egiten zula gora. Eta hori dana teknika da. Zupentza indarra berdezu baino, zenbat teknika gehiago, orduan da gutxio kostatzea izu jaso aldi bakoitza. Orduan, eta zuk esan desu bezala beak emateu, sentitu ez dela iten, ez? Harria. Eta zuk hori altzatuta dukezu, ez? Eta koste iten da, ez? Eguneko koste iten da. Ez da emateu nahi zein erretxa. Xabat ze harrikin moldatzen da ondo? Zein gustatzen da zure? Kuikoa gustatzen zaite egia esan. Kuikoa. Karratu bai, hori nire gustuko. Eta pixua? Ze pixutan nire moldatzen da ondo? Oain arte 1 kilokoak inibit izan ez gehiena. Orduan, guztuen arekin. Jaso eta jaso. Aldan bitarrian, noski. Hori azkenean, horri lasterketa batekin konparatuko badenu, ze izango zen, holan, maratoian antzeko zerbait, Hor, berak induna bai, adibidez. Azkenean, 20 minutu doti harri batekin da, hori, luze jardutia ez, erresistentzia lantzen aizea, dudik gabe. Gero beste batzuk dituguk, kintopekoan adibidezian, 3 minutuko bitxan da. Hor ja bai, azkarxo ibili berdezu. Eta atxeden gutxixoekin. Orduan bai, harri barruan de badaude, modalidade desberdinak. Eta hor, aldamenian da, beti izate dute, normalian norbait konometroakin, eta horrez ze kontrola, holan, deskantzua zenbatekoak izan behar dien, da venga, eman, da nola izaten da hori. Bai, hor, normalian etxian, zuk entrenamentuakin bakizu, gutxi gora bera ze zenbakitan ibiliko zean. Orduan arek, badakin noiz hartu behar dezun, da noiz atea hartean. Eta txabelketan normalian, atea gutxi eta sartu asko, ez? Bai, baina beak kontrolatzeu zure atxedena, nola beti zatetik. 5-10 segundu, eta segun nola zauduen, ez? Ezagutu inbarko zaitu ondo. Beak ikusi bertaitu, hoi da. Ondo ezagutu. Hori da normalian, zurekin entrenatzen hauteana beti. Ondoen ezagutu zaituna, bea. Ni kuriosa,
ez dute holan, ikusita bai, baina beti ikustezu norbait aldamenean, da denbora garratzen, da, geldi, da. Eta horre, eta hori hasieran be garrantzitsua izango da, zezu hasieran fuerte zaude, eta eman nahi, baina esan, honek hau luzerako doa, eta lasai hartu behar diago, ez? Bai, nik uste pertsonanak hortan pekatze dugula azkenean, ez? Sartu gine hasieran ondo zaudenean aldan gehien jaso, eta gero, noski. Gero betekada hartu, eta gero ezein. Gero komerik. Kontutan izan behar da iraupena, ez? Saioana. Bueno, hemen ikusi duzu honek txoixuak eta nahiko koipe bota digu, orduan, hemen bai komeni dala, oin, irekin aldi hon bat eman da gero, hau itzaldungo dut, nik uste ja, egin da hongo dela. Hau, sekretu bat, truko bat, irekitzeko bakizu honei bestela, presioa barruko berua kendu arte, itxoen barko den ituzkela 5 minutu ero. Baina tapa gainean ura erortzen usten badugu, ostu egiten da, presio kendutzen dugu, eta lehenago irekitzeko aukera izango. Eta ikusteko, egin da duen, edo ez. Lapiko askarrak hori daukela txarra. Ez dakizu ja barrukoa gehiagi hauzidan, ero oraindik gorra dagoen, bestetara lapiko normal batean egosten baitu, atera batzuk, labana sartu, oraindik gorra da. Eta segi egosten, ez, baina. Eta hau da gerri bueltan pegatzen dena, eta ero ezin kendu ibiltzen ganak. Kalterako, bai. Kalterako, bai, kalterako, bai. Gero, zu haindik hastia zara, eta zuko ez da, denbora bukatzezunen agian kiloak hartzeko zara, o hartzeit oso, bat lan, denbora. Normalean, eskubola bukatu eta harria jeltzea, orduan, urte osoa mantentzen aiz hor pixkat, kirola inez, ez? Zeak gelditzen, Gutxi, aukeran, gutxi. Etxian ze esaten, ez dizu esaten, bale, nahikoa da, Tarteka bai, baina, guztu ebiltzen ez da, oengo zuentzat. Claro, hemen azkenian izango da, udan denboralde bukatzuko eskubaloikoa, eta udan exhibizioak eta gara. Uda da gara jona, hoxe, erakustaldi danak eta iteko, harri jasotzen uda dago gehiena. Eta honek gaztiak, sasoia daukate. Ematea daukate. Alda guztira. Bai. Beste kirolik erolan, emate aldizu denborei beste zerbait, lehen surfa esan dugu, zarautzen, baina surfa ikia eta holan... Surfa gutxi. Ni itxaso aldean bainatzea eta gutxi gehiago egia esan. Bai, eta holan... Itxasua ez dizu tiratzen. Ez dit gehi tiratzen ez. Eta holan pelota, erolako beste kirolak eta... Bai, kirolak egia esan kirol guztiak gustatzen eskit, Hori bizikletan ibili, pelotan, paletan da ibili, hori dana, lagun artean itia, asko gustatzen, danoi gustatzen egun ikuste. Eta mendila da? Eta mendirare bai. Hori, aukera izan ezkio, denbora, gero... Denbora, eta behar, mendiak hori aukera, denbora, gutxin espare bat ordu 3 behar dituzo, eta azkenen... Gero, entrenamendu balin makazu barratzaldean, noski, egun hortak gotia ere ez dako benita. Eskubaloian, zenbat egunen hastian, zuen mailako talde batek, hastian zenbat egun entrenatze dituzua? Guk entrenatze ditugu, kantxan bertan eskubaloia dana 3 entrenamendu hastian, eta gero gimnasioko beste bi, indartzea ereketak. Eta oin bertan asobalen dabiltzanak, goi mailakoak, horrek egunero entrenatzen dute? Bai, horiek egunero entrenatuko be. Baitare tartekatuta gimnasioa eta kantxa, baina egunero. Eta batzuk sesio bat baino gehiago egunean, pentsatzen. Bai, ez? Hori, nik lagun baneukan elorrikoa rubilan jolasten zuen arek, eta arek berak esaten zuen. Berak elorrion jolasten zuen rubilan, elorrio, hemengo, niko talde apala, eta arek esaten zuen. Ni pasatu nintzen, hastian 3 egun entrenatzea, egunean 3 entrenamendu izatela. Iparraldera juntzan, eta iparraldean lehen Baiona eta goi mailakoa ziren, eta profesionala izatera pasazan. Eta gaina, hemen ez bezala, rubila Frantzian indarra handia dauka. Eta gaia futbola beste, eta 3 irazten dute. Eta beraz, ni pasan nintzen, hastian 3 egun entrenatzetik, egunean 3 aldiz. Pentsa. Goi mailak azkenen horiaka. Nik uste dut dena garrapatu ditu dela, ja. Oina honi, inberdana da, esan dako, iragazi, eta dena, ez dute, erdia erabiliko ura, arkumean saldau, arkumean gana, osai potentia duka. Eta, erabaki dut, beste erdia ura ibiltzen. Baina oso saleak zaretenak, erabili dana salda, Ni espada erdia, erdi eta erdi erabiliko. Hau, honek, epeltzen utziko jo, baina, Tegi merezi duen, gero erdiko azurra hau kendu, gero txikia gehatzen zaio hemen barruan dauke beste pare bat. Baina, erdiko hau luxe hau, abertzen, nola duzkezu, eskurka beze sensibla da,
erretxinakin eta sensibilidade galduta igual esango zu, ez? Galduta ez dakit baina. Baba egiten alda, eskualoian ez, harri jasotzen bai. Ez, eskualoian ez. Eskualoian, bueno, bate egitez eskio, baina ni bentsat ez da sekula izan. Harri jasotzen bai, harriaken normalian. Harriak ez du barkatzen. Ez. Hor, harri jasotzen esan du, hor, harriak zuriak ez dian, zuk ibiltzen dituzun harrik zureik ez daukazu, ez? Utzitako izango dira denak. Bat deu, justu ingenula hori, kintopekotako txapelketako bat bai, ingenun nire izen da guzti. Bai, Bai, eta, bestiak hori, izetan bertan. Claro, hori, Aimar Irigoienek aipatu zigun, hor, bakoitzak, harri jasotzaile bakoitzak bere harriak dauzke. Azkenean, zuri ondo dakizun harri bat, Aimar bati ez doakio ondo, Aimar zuen txikila bada, eta ez, horre bakoitzak beriak izatitula normalean, ez? Bai, hori, oain noski, gu... Txapelketetan daula, ez? Txapelketetan. Normalean bakoitzak behanak izatetu, hori ditu gabe, ze bakoitzan altura eta, bueno, eta harriak gustuko izati ere bai, hori kriston diferentzia dago. Baina oain jagu, harri jauzte eskolan da gaudela, eta hori jondare sortu dela hor ja bai konpartitzia tokatzela, ez? Ja, harri jauzte asko dauden lekoan, Bueno, tamaina antzeko suertatu behar, ez? Tamaina antzekoa daukesunak, bestela? Bai, noski, guri amintzat barietate handia dago, ez? Osea, harri mordua dago eta ordon beti dago, baten bat ondo etoreko zaizuna. Netzako egon zen? Dudik gabe, bai. Berta markilloko baina. Bueno, espeletako piper pixkat, tomate pixka botako dio baita. Tomate saltza, ero bestela tomatia, eta badaki ni beti irina izaten dut hemen, goiarakada bat irin baita botako diot, gehien bat gero saltza loditzeko. Eta oin ingo dioguna da zandakoa. Erdila, hauek arkumean hankak egosteko ura, eta bestia ura salda ero ur normala erabiliko du. Una atzera. Segia esan, ur gehiago ginegozi behar nuen niko potentia, konzentratu atera zaigu. Bai, usaia nabaritzen. Usaia horratzekoak hor daude, eskua botatzen gero ez dizue probatzen emango. Hone, zer daukate, hori beti esaten da, txerriankak, tripakik, gibelak eta holako gauzak, ero oso salea zara, ero ikusi ere ezin dituzu. Bai, ala izatea normale. Bai, horiek hori, ero jartzen dizkizutenen aurreko guztia jango zen ituzke, ero bestela ez da ikusi ere ezin dira. Bueno, oinona, irekiten hasiko da, eta behin irakiten hasten danean, txitxirioa bertara botako ditu, egozita daude, eta hauek, boixe, aldo mon, ez zurra erokenduke jo, pero aldana, pero hau, osorik utziko dut. Eta bestia, gero txupatzen ibili behar, agizu, hau gustatzen jendearen. Nik hori ez da, jaipatu dut inoiz hemen, Frantzian bazeon plater bat, ezala txori bat txiki-txikia eta betia jartzen zuten. Eta ura jateko izara bat jartzen zen bezerua gainetik, ez ikusteko nola ibiltzen ziren txupatzen. Eta dena jaten zen. Eta ura fuakin beteta jartzen zen. Eta, nik zerbitzariak esan ziren, torri, eta jangela da joan, tipo bat, maian. Eta izera bat olan buruan daukala, rikulo gehiago egiten nahi za, hori buruan daukazula, txupatzen hiltzea baina. Bueno, nahikoa. Nik uste bat, holan nahikoa dela. Ikasten bezan duzu, ikasketak eta bazailtzala, zera izan ikasten? Psikologian hasi naiz ikasten. Bai. Goi maila bat inun kirolana, eta bain, hori, unibertsitate. Eta zemuz, nola, denbora atatzen da, bai, psikologia ondo dara mazu? Bai, ondo, egia esan, nahiko ondo. Entrenamentu zer dauzkezu, arratzaldetan? Bai, entrenamentuak eskualoia eta harria dan arratzaldetan okitze. Eta goizetan ikasteko? Bai, goizea ikasi eta arratzaldean kirola. Bueno. Eta hortik ogibide atatzeko bai gero, biharko egunen, hori psikologia gogorrek. Ikusin ber, hori ez dakit, hendikan. Adibidez goi maiatikan bai, ibili izan naizela gudaran eta lanian kiroldegitan daula. Bai. Así que, bueno, ondo, eta bain, psikologiakin ikusiko dugu. Zenbat urte dira, psikologia? 4 urte. Eta aurrenekoa? Eta aurrenekoa. Gustatu zaizu? Bai, guztua. Beti gustatu izan du hori? Bai, Goizara, aurkariak hola pixkate gero analizatzeko... Beitere, daneako balio, ez? Nik uste azkenen psikologia
pertsona artean. Bueno, kiroi mailan, eta zuk entzungo zenuen, kirol mailan gero eta importantzi gehiago ari dira ematen, holan kirol banakakotan da asko, entrenamendua bakarrik fisikoa ez, burua ere lantzea, eta gero eta holako psikologoan nik uste gero eta behar gehiago da, hola. Bai, gaur egun nik uste, eta taldetan da danian nik uste, hori. Azkenean kirola dakana da, hori, oso gogorra da eramateko, eta beti berda laguntza hori. Eta ez da, esaten iztazan lenguan, entrenatzaile berrian psikologoa zekala, antxe, kantxan bertan, así que, bai. Honek, bueno, hori arraun mundun da, zenbat izaten den, ez da egin hor, salsamenditaz, ero, entrenatzaile baino gehiago, dila gehiago, psikologoak, eta jakin imardala taldea motibatzen. Bai. Eta, bueno, azkenean, muskulo garrantzitsuena hau da, eta zenbat jokalari daude gaur egun goi-mailakoak, lehen zuk esan duzuna, plazaratara, jendian gainean buiak ez da izer, eta urduri jarri, eta ez emon zure uneko una, ez? Bai, presioa eramaten jakin berda, eta hori hortako laguntza da. Presioa eramaten ez dakin pertsona batek azkenean, plazateatzenean. Orduan Bartzelonan jolasten ez, baina ikusiko hemendik urte batzu arroan motibatzen jente hori, kirolarik. Hori kuriosu izango zen bai. Ez da txarra, Ona hori. Ez baina, azkenean nahi dut esan, zu mundu hori ezautzen duzu, eskubaloian mundu ezautzen duzu, ez? Orduan, hartu behar dute psikologo bat, hori ezautu duna, ero, ez? Bai, kirol psikologiako alor hori oain asko zabaltzen, da, orduan. Nik uste dute, nik gero eta gehiago, nire kirolean eta gero jende gehiago juten da horrelakoa, eta nik ez dut behar. Ni irabaztia gustatzen zait, amorratzea, eta ni beti euneko ematen dut, eta berre hona baita. Bueno, hemen, sartuko ditugu hemen, gure arkume hankak, ikustu zuen, hau, zuk erretxina ibiltzen duzu? Erretxina, bai. Hori... Antzekoa, Geixio, pegatzeko horrek igual, erretxina baino. Eta honek egin ero lantzia me bat txupatzea, eskua bauzkezu, Erretzina hor nun ematezu, zapatian hori? Bai, zapatian jartze dugu espadra pusati bat. Bai. Hala partio, karo, esintzia, gonbeti bankillo aldea hartzea erretzina ez. Orduan zapatian bertan jartze dugu holako montoizka bat eta bertatik. Ze bestela baloi horiek, undia, tamainatik ies egiten du, ez? Bai, eta izerdiak inda gaina heltzeko zaila izatea. Eta orduan, busti lantzia metzaztaz, holan ondo... Hoi da, oso tipiko ez bai, gesto hau eskolean ikustia. Gero egun ematean, hori beraien amak eta esango diute, kamisetatik nola kendu erretxina markak. Ze, ikuste, inoiz, partimo figatu, eta ikuste zaizki esku guztia marka ino, eta hori dana erretxina izango da. Bai, nire kamiseta zuriak ez du zuri ematen, hori hala izatea. Bueno, urrengoan gonbidatu behar ditu hemen eskubaloiko jokalarien gurasoak, eta, haber, ze esaten diguten, erretxina sekretu bat baldin bat, erretxina hori kentzeko, bueno, badago bat. Zuke palan, esan duzu palan jokatzen duzula, bakizu hor pegapalu ematen dela, eta pegapalua garbitzeko krema bat dago. Ni pegapalu ematen duen, gero dago krema bat. Krema horrekin eman ezkero? Gure eskua garbitzeko eta ibil izan dugu, Eta limpin izeneko ze bat, pintura garbitzeko izaten are, hori guk ibiltze dugu. Limpin. Bai, pintura garbitzeko zea. Likidua, gure. Izena ona. Izena egokia. Bai. Bueno, honek, ordu erditxo bat utziko du hemen, zapore guztiak eta hemen usta hartzen da pixkat murrizten, eta gero, probatu, eta zeituan bigarrenakin jungo da, bestela ez tiu denboraik emango. Eztenga hemen hitz egiten gut, eta ontsi batoz. Nik uste hau, badagoela. Pinte garrazekak. Hau, ikusgarria. Mira. Ja, horrena, hartu dola, txoixue, urdai, Danetik. Danetik. Txerriankak, ero arkuman, bueno, txerriankakin oso usua eratzen dago. Arkumankakin esan dugu, baina hemen arkume baino txerrie dago gehiago. Txitxirio batzuk hartzen ditu da gutxu, normalean, jatetxetan juten askotan, tropizoa gutxio goten da, beti izango zen, txitxirioa gehiago eta tropizoa gutxio. Hemen alderantziz. Txorienen, hemen alderantziz. Bueno, bada, oliba horio txontxa bat olan, botako jo, ia lehen niko koipe bat zeuka, baina. Eta hemen daukazue gure gaurko eta aurreneko errezeta. Eta oin hau, xot. Itxure errezekak.
Ez urrekin kontuz, ze bakizu dendenak ez ditugula kendo, nik hemendik hartuko pusketa hau txiki hau, nek ez daukala. Eta bera hongo da, kontuz. Garra. Ani naiz, etxean normalian txitxiro era txoixo gabe ditu, baina gero jartzen dizkiatenean gustora jaten dut, Picante punto itxoakin. Bai. Bere bisitasunen, garra dago. Bero, arkumeankak txitxirioekin, ero, bera, gehiago da, txorixioa txitxirioak eta arkumeanka gutxi batzuekin. Beru da, eskerrik aso. Topa zugatik, guazen bigarren platera.